Kaixo! Kaixo lagunok! Ze moduz? Nora naiz? Ze moduz bolada berezi honetan? Ni oso pozik nago, orain kalera ateratzen naizelako egunero. Bai, etxeko helduren batekin. Parkera etortzen gara, eta oso ondo pasatzen dugu loretxoi argazkiak ateratzen. Barkaidazue. Segundutxu bat besterik ez da izango, baina beste argazki bat atera behar dut. Barkatu. Ia, hurbil-hurbiletik. Orain bai. Orain ondo geratu da. Ez da bat ere erreza, argazki hon bat ateratzea benetan. Ei! Zertan zabiltza? Luna, etorri hona! Luna, etorri, Luna! Luna! Etorri! Osondo! Onaino! Begira hor! Begira! Agurtu! Ia! Bestera batera egingo dugu. Ia, hor daude. Osondo, berriro. Bai, bai. Zioan oso urrun. Bai, nire txakurtxoarekin etortzen naiz batzutan, Luna da. Orain asko zobeto, txakurtxoarekin kalian. Ze ezin naiz lagunekin elkartu, baina gaur, George ikusi dut. Asko poztu naiz, ondo dagoela ikusteaz. George, martxoaren 9 edo hasi zen eskolara etortzen, neguaren bukaeran. Bai, udaberria gurekin pasatzeko. Kontua da, Georgek ez duela hitz egiten ez euskaraz eta ez gaztelaniaz. Ez du piperrik ere ulertzen, koinu pilo bat egiten ez badugu. Errumaniakoa da. Bai, errumanieraz hitz egiten dute oso desberdin. Horrexegatik, pentsatzen ari naiz. Bai, zer egingo dudala. Agian... Ez, hori ez. Baina... Bai horixe! Badakit, plan eder bat daukat. Gauza guztiak azaltzeko. Bai, nire txakurtxaren laguntzarekin egingo dut. Luna! Etorri polita! Luna, etorri! Entzun, Entzun adi. Osondo, Luna. Begira. Zuk badakizu, George, berria dela hemen. Beno, zer egiten dugun kontatuko diogu. Zuk egin behar duzu. Bai, ulertuko duzu berehala. Klasekideok gauza asko egiten ditugu. Adibidez, Kimeetzek dantza egiten du. Beraz orain zuk dantza egin behar duzu. Bai, dantzatu. A ber, horrela. Venga, elkarrekin. Dantza, giro. Beno, eta Leak egiten du, pilota urrunera botatzen daki. Bai horixe, orain joan pilota bila eta urrunera bota. Egingo duzu? Pikan! Pilota bila joaten den bitartean, zera kontatu behar dizuet. Bai, Mikeli abestea pilo bat gustatzen zaiola. Eta Luna ez dagoenez, nik abestuko dut. Beno, saiatuko naiz behintzat,
Ia ba. Ei, sartuko naiz, Hurrengoan. Elkarrekin abestuko dugu, errezagoa. Zorionak zuri, zorionak zuri, zorionak, zorionak beti. Adibidez, zorionak George. Eta horrela, uste dut, Georgek hobeto ezagutuko gaituela. Bai horixe, beno lagunok. Agur, ondo izan. Musu handi bat. Luna, pilotarena ez duzu egin. Pilota? Non dago pilota?